Bueno, azkenik, laburpen txiki moduan, ikusi nola geratuko litzateken bukatutako proiektuko zuhaitz hau, bai? Lehen aipatu ditugu moduan 3 adar nagusi, hasierako informazioa, beheko partea eta goiko partea. Hasierako informazio horretan, gutxienez izaten genituzke 3 elementu. Part 2, estudio de banda, eginda daukazuena, prentsei buruzko informazioa produkt moduan, eta produkt honen barruan, zuen kasuan, produzio prentsa marraztuta izango zenukete, beraz, hemen, faltako litzaiguke multzo honen barruan produzio prentsa finkatuta izatea, bai? Hemen gogoratu joan aldira sartuko alditugula beste prentsa 2, baka prentsa edo erreserba prentsa edo tryout prentsa edo frogak egiteko prentsa izango litzatekena, bai? Gure kasuan produkzio prentsa sartuta nahikoa izango genuke, bai? Gero, azkenik oso part garrantzitsua proiektu honetan, egokitzaile orokorra. Part honi monografiko bat eskainiko diogu, daukan garrantzia dela ikusita, bai? Orduan, hasierako informazioan 3 multzo hauek. Gero, trokela bera joango litzateke 2 adar hauetan kokatuta. Beheko partean izango genituzke 3 azpimultzo, plaka egokitzaile bat, beheko plaka eta matrizetxea adar horiek, bai? Gero, hauetaiko adar bakoitzak eramaten ditu beti part bat, kasu honetan erreferentzizko pieza edo parta izango litzatekena, eta honen inguruan joango lirateken elementu normalizatuak eta elementu eraikiak. Kontutan izan, azpimultzo bat sortzen dugun bakoitzean, bere barruan dauden elementu guztiak constraint bidez finkatu beharko genituzkela. Eta azkenik, azpimultzo hauetan kopiatu dugula egokitzaile orokorra, guztietan begiratu. Hemen azpimultzo honetan kopiatuta daukagu, beste honetan ere kopiatuta eta bere constraintak eginda. Hemen berdina, parta, azpimultzoak, azpimultzo bakoitzean egokitzaile orokorra ikusten duzuenez, bai? Eta parta, azpimultzoak, beraien egokitzaile orokorrarekin. Hemen bukatuko genuke beheko partearekin. Eta goiko partean gauza berbera. Plaka zapaltzailearen inguruan, plaka zapaltzailea bera, bere elementu normalizatuak eta bere elementu eraikiak, bai? Eta azpimultzo bakoitzaren barruan egokitzaile orokorra. Eta azkenik, goiko plakan gauza berbera. Ikusten duzuenez, bai? Azpimultzoak, egokitzaile orokorra, bai? Danetan, eta bakoitza bere constraint guztiak jarrita, bai? Ikusten duzue, zuhaitzak nolako tamaina hartu digun eta oraindik ezer erarazi marrazten, bai? Zuhaitz honetan azkarrago mugitzeko hemen daukazue hemen ikusten den kasu honetan bio atalean 3 expansion, expand first level, bai? Edo baita ere, expand all levels jarri eskero, begira nola luzatzen dena, bai? Orduan, azkarrago mugitzeko, erabili tresna hau. 3 expansion, first levela, eta ikusiko duzue, nola denbora asko irabazten dugu, bai? Bueno, besterik barik, hau da, hurrengo egunetan, zuek bakarka egiten joan beharko zareten ariketa. Behin ariketa hau egiteko dano gai zaretela ikusten dugunean, talde bakoitzak bere zuhaitza atonduko du, eraikitzen joango da, eta zuhaitz honetan hasiko zarete proiektua guztiz txertatzen, bale? Venga, ia lan non bat egiten dugun danon artean, bale? Venga, agur.